Eta zelan enteratu zinen Durangoko entzun egingo zenuen? Eta hartu terun egin zen, zer oge, biherrien arege, eginiko dainu oge eta zer oge, eta biherrien erun egin zen. Nite besta bat urte bi gertzioa, orkua, lagunek handu zen egin nien, beti argalaz. Da, hasi ziren ziren oge zahataka, da, hanekin rafiguzio gero egin da, haintxe sartu genien. Da, jente guztiak ezarri neu kapora urtet. Euretik egin jauen, bombardeo nertzu joite. Da, amatra jarrak gine, kanpora egune, hilte zela nebili ziren. Osa, zuek orduan joan zinen bombardeo egunien, arratzalderako? Bombardeo egin ja, haren abeiz jakarreletan ero bi herrien egun gainu zen. Hori da. Eta arratzaldekoen? Eberdi hostien. Da. Ez segire atzalderdi zen, nundatu zen, abi jokatzera. Metralatzen. Da, bomba mazu bota abi izan, da jente guztiak gainin eta kanpora. Da, gero kanpuan, abi joka, amazan jorra gine, are ega errabeta. Eta zu durango nago zinen? Zu durango dan, errabuzio esala da, zartu gintzien. Da. Eta zelan ikusi zen un durango? Durango da, txue, txarrien. Andra ma joko lixi eta natrizkat, pero teilatu eta dena bazterra guzti joka portut eta. Da. Eta jentie? Jentie, hain bat izan. Hain bat izan jentie. Da. Eta gero arratzaldien asko zubegei jau itziren, ez da? Arratzaldien gitzio bete dut. Gitzio bete dut, gotzien, Bezperan lizien ezera, ahana, orduen harrapa behin jenta guztiak egin uzeta. Ja, eta gero, zer izan zure lagunek eta bizok? Da, gero, gero ez ezkun, etxera jute gero, libra itxuzkun da, etxera. Eurrengo egunetan? Eurrengo egunetan ezkun da, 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 ezkun da